Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera gaur gozaltzeko arrautza benediktinoak. Izan ere gaur urriko bigarren ostirala arrautzaren mundu eguna da. Bai, hau ere, existitzen da. 1986an sortu zuten egun hau Bienan arrautzaren boterea ospatzea erabaki zenean. Ordutik mundu osoko arrautzen fanatikoi esker, bai, beraiek ere existitzen dira, ospakizun eguna hazi eta evoluzionatu egin da. Aurtengo arrautzaren mundu eguneko leloa honakoa da. Arrautza ahaltsua, elikadura naturalekin hornitua. Beren nutrizio balioaz harago, arrautzak funtseskoak dira sukaldaritzako tradizio eta dieta ezberdinetan, kontinenteetan zehar duten aldakortasuna eta esanai kulturala islatuz. Arrautzen dut basiatzen, bino askola da. Baina zoritxarrez, beste Baizu, begira ari naiz eta topatu dituz bai, Jana eta Edarenarekin zerikusia duten gertakari dexente. Begira, 1882an Earl Dickinson jaio zen. Tiritak asmatu zituen bere emaztearentzat. Emazteak maiz izaten baitzituen sukaldeko istripuak, atzak moztu edo erre. Beraz, hor, nola baiteko lotura badago sukaldaritzarekin. Bai, bueno. Eta gaurko egunez, 1911an Jasper Newton Jack Daniel hil zen. Bai, Jack Daniels Tennesseeko whisky destilategiaren sortzailea konpainiaren historiaren arabera, 1850ko hamarkadako uneren batean, Daniel aurra zenean, Dan Cole izeneko predikari, dendari eta destilatzaile batentzat lan egitera joan zen. Predikaria historioen arabera gizon lanpetua zen, eta jak gaztea ikusi zuenean, whisky erabiltzen irakatsi zion. Daniel etzen inoiz ezkondu, eta ez zuen seme-alabarik izan. Hala ere, bere iloba ugariak bere babespean hartu zituen. Horietako bat, Lem Motlow zelarik. Motlow, jakin zenbakiekin trebea zen, eta laster destilategiko kontabilitate guztia arduratuko zen. Of your mother, watch out for your sister. Oh, that's when he gave to me. With his gun in his head held high, he told me not to cry. Oh, my daddy said shoot. Oh, my daddy said shoot. With his right hand on his rifle, he swore it on the Bible. My daddy said shoot. Oh, my daddy said shoot. Badakizu zeinekin hartuko nukenik whisky trago bat oso gustora? Karra Elejalderekin. Gaur aktore eta umoregile arabarraren urte betetze eguna da. Lehen firma 1987an egin zuen A los Cuatro Vientos eta pelikula ospetsuetan aritu da. Bakas, Airbag, 8 apellidos vascos. Eta uste duzu Javier Agirresaro bezuiari whiskia gustatzen zaiola? Gaurko egunez, jaio zen Euskal Herriko argazkilari eta zinema argazki zuzendaria. Bere karreran zehar, 30 gora filmen argazkiaz arduratu da, zuzendari garrantzitsuekin elkarlanean. Besteak beste, Segoviako Iesa, La Muerte de Mikel, Luna Negra, 27 ordu. Goya sari ere irabazi izan du bere lanarengatik behin baino gehiagotan. 1982an Beltenebros lanagatik, 1986an Antartidagatik, eta 1987an adibidez El Perro del Hortelano lanengatik. Besteak beste. Ametsak forjatzen diren materialarekin eginda dago. Paradisu zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinez. Egin ezagun musikatik literaturara salto. Gaurko egunez 1913an jaio zen Claude Simon, frantziar idazlea. 1985ko literaturako Nobel saria. Idazkera bitxia zuen Simonek. Ohiko gramatika denborak aldatzen saiatu zen eta esaldi luzeak eta parentesis josiak idazten zituen. Deskripzio zehatzak edo zatikako analisi psikologikoak zituztenak. Eta gaurko egunez 1930an jaio zen Harold Pinter, ingeles idazlea. 2005ko literaturako Nobel
Nobel saria. Saria jasotzeko ekitaldian, artea, egia eta politika izeneko hitzaldia eskaini zuen Amerikako Estatu Batuek Irak inbaditzea salatuz. Atzo iragarri zuten aurtengo literatura Nobel saria Laszlo Krasznahorkai idazle hungariarrak irabazi du, bere obra visionario eta liluragarriagatik eta artearen boterea berresteagatik. Akademia suediarrak hori esan du bintzat. Eta pentsatzen dut zertarako ez dela bizitza eta bere formendako kontzeptu egokia ongi ezitako pertsona dotore ez diote Juri zuzenketa egin behar dugu edo ez? Ez dakit. Horre, gero argituko dugu, fede errataz bat egingo dizbegu entzuleu. Eta ordu bete falta da bakearen Nobel sariduna nor izango den jakiteko. Medikuntza, fisika, kimika eta literaturako sariak iragarri diraia da. Eta honekin azken txanpara sartuko da sari banaketa. Izan ere, astelenean, hilaren 13an, ekonomiako sariarekin amaituko da. Baina urtero bezala bakearen Nobel sariduna da ikusmin handiena sortzen duena, baita polemika handiena sortzen duena ere atzo kontatu genizuen bezala. Trump ote da, ikusiko dugu. Bitartean beste Nobeldun batzuk aipatuko ditugu. 1871 urriaren 10ean, hau da, gaurko egunez, jaio zen Fridtjof Nansen, Norvegiar esploratzaile, zientzialari eta diplomatikoa. 1922an bakearen Nobel sariduna. Eta Caroline Bertoziren, Estatu Batuar kimikariaren eta 2022ko kimikako Nobel sariaren urtebetetze eguna ere, bada gaurkoa. Klik kimika eta kimika bioortogonalaren garapenagatik jaso zuen saria. Bere bi lankiderekin batera, Morten P. Mendel eta Carl Barry Sharpless. Badu zerbait gaurko egunak, Gerhard Erlt, alemaniar kimikari eta unibertsitate irakaslea 2007ko kimikako Nobel saria gaurko egunez jaio baitzen. Urte hartan, gainazal solidoen gaineko prozesu kimikoi buruz egindako lana saritu nahi izan zuten. Yves Chauvin, frantziar kimikari eta unibertsitate irakaslea 2005ko kimikako Nobel saria gaurko egunez jaio zen baita ere, 1930 urtean. Metatesi olefinikoaren alorrean egindako lanagatik da ezaguna. Σκάπω φως και ξεχνώ. Ο κόσμος λέει πολλά κι όταν με κρίνει σκληρά η απάντησή μου είναι υπάρχεις μόνο εσύ. Πιο φιλική μουσική που την καρδιά μου ξέρω θα μείνω πάντα παιδί σαν το παλιό. Ikusiko dugu entzuleok zer gertatzen den eta adi egongo gara, baina bitartean irratsaio bat egin behar dugu eta gaur barkatu entzungailuek ez gaituzten erasotzen. Kafe utzi hartuko dugu gaur Ziomara Ormaetxerekin. Lan mordoa ditu eskuartean eta hoiei buruz arituko gara berarekin goxo. Singular pelikula estreinatzeko ordu gutxi falta dira. Sitgeseko jaialdian izango da lehenengo emanaldia eta Alberto Bastesi zuzendaria elkarrizketatuko dugu urduri dagoen ala ez, jakiteko. Biodibertsitatea eta etorkizuna erronka partekatuak. Izeneko jardunaliak antolatu dituzte Alkizan eta horren inguruan ere arituko gara. Entzuleok, urriak 10 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete, egunon, esnatu! Zuekin entzuleok, Oiana Maritorenak enbe, egunon! Egunon! Ze sinkronizauta egiten den dantza Oianak. Ez dut brometan esaten. Oso pauso erresak ditugu, denok egiteko modukoak, baina Oianak baduka biztu zerbait. Baizea. Bai.
Zuekin jaun Andreo gaur entzungailuek edo aurikularrek edo kaskoek erasotuko ez duten emakumea. Goiuri zei zarandia? No. Ze story guapoa zure... Bueno, gero hitz egingo dugu horren inguruan. Eta izketan ari zeizuen hau entzuleok, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1054 garrena du, goizak 10:17 minutu, urriak 10:03 urrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, naiz erratian zarete, bigarren kafean. Entzuleok, bagoaz gaurko saioa abiatzera eta kantu honekin egingo dugu gainera. There will be no love that's dying here. The bird that flew in through my window simply lost his way. He broke his wing, I helped him heal, and then he flew away. Well, the death of love is everywhere, but I won't let it be. There will be no love that's dying. Ere maite duta izan liteke Gregory Porterren kantu hau, baina beste bat ere bilatuko dute urrengo minutuetan, baina honekin gozo abiatuko dugu gorko ostirala oraindik hemen ez du argitu berezik Tolosan, igual kostaldean dagoeneko ez da ere? Ni etorri naizenen ez, baina bueno. Rest upon a rusty nail before it made us fall. No Love Dying Liquid Spirit diskotik Gregory Porterren kantu honekin hasiko dugu gaurko esan da bezala, eta oian azure maite dut entzun behar dugu. Ba begira, oso simplea izango da, ze aitortu behar dizuet ez dukala oso pentsatua, baina arrautzen eguna da, arrautza maite ditut izugarri, eta gaina dozein modutan, egosiak, frigituak, scramble, behin esan duen hori hotel batean, denekin zegona parrintzun. Nask, denak edozein modutan, eta izugarri eta egunero gozaltzen ditut. Bai, Bai, egunero. Gari baten esaten zen, ona inbeste jatia, zara daukat inguruan, lehengusina bat, berak egunero afaltzen omen zitun, garai hartan, baina nik ez, eta asko gozatzen ditut arrautzak. Así que hortxe, simplea eta errexak, jak. Oianaren omenaldia, arrautzaren mundu egunean arrautzei. For me. Zedarran gandu hau. Goiuri ez eizarandia. Nik gure entzulen umorea txalotu behar dut. Oso gaizkiari zarete portatzen erekin. Oso gaiztoak zarete. Egia da, bueno, ezaginaren-zat. Atzo, nire entzungailuek, nire kaskoek, erasotu egin ninduten. Egia da, nik ere ikusi dut. Bai. Eta June Romatet Ibargurenek, kortea atera zuen, zeni une horretan, ez nintzen ohartu kamara bat dugula hemen, eta kamarak erasoaldi hori grabatu zuela. Eta orduan, Junek kortea atera zuen, eta Inigok bigarren kafearen Instagramera igo zuen, eta gero nik ere elkarbanatu egin nuen esaten den bezala de perdidos al río. Eta ez tegizu zenbat mezu jaso ditudan, esan ez, batzuk esan didate eguna alaitu niela. Bueno. Bestek esan didate exageratu gutxa naizela. Eta bestek barre egin dute besterik gabe, baina bueno, mezu asko jaso ditut, eta gaur aprobetxatu dut nahi du nire maite duta, salatzeko oso gaizkiari zaretela portatzen erekin. Ian, badakizume batek erori eta segundu batzuk igarotzen direnean egoera aztertu eta negarregitea erabakitzen duen bitartean. Goiurik paradina hori egin zuen. Bai, egin zuen. Eta gero. Eta gero.
Bai, olako aurpegia jarri zen. Nik maite dute, agarro izan pasa zaigu. Ona etorri aurretik geratu gara, Goiurietan ere etxearen artean, 40 metro egongo diren, 30, eta linea horretan 10 metrotara goizean irikitzen duen kafetegi bat, eta kafea da, benga, vale, ni kafea Goiurik golako hartu hartzuen, azkenean ez hartu, baina tira, beste kontua da. Baina, eskatu du berak Aquarius bat, eta nik kafe bat nuen. Eta esan, nahi duzu beste bat, eta bai, beste kafea hartuko dut. Bigarren kafea askotan goizeko 9:00 hartuta ukitzen du. Eta zera, ekarri dute Aquariusa, eta nik jarraitu dut lanean, gidoia prestatzen, eta hor gunden, eta baten ikusi nire katioa utxik. Eta esan diot, ama, hau nire bigarren kafea da? Eta ondor segundu terdiko drama isiltasun bat, ez, orain datu hortatik, eta, bakiztun pozan mandit, ze, hirugarren kafea tenoen hartuko goizeko ordu horietan, eta, baino kafe gogoan nuen, eta deskubritzea, oraindik beste kafe bat hartzean nuela, eta eneola erotuta, gauza hona izan da, eta, horrelako gauza sinpleak hori edan ere maite duta. Eta bide batez, maite dut eta zari garela gure txatean ere menari dira, aupa, gora ostirala, aupa oiana. Ze, zuen favorita oiana da, ondo. Horrela. Ostirala delako eta horrekoan enintzelako egon. Da, faltan bota zaituzte oiana. Egunon gaztiak diote mendik, nire maite duta da, asteburuan bihar Arabar Errioxara nola buelta egitera, zederra den, bai. Eta gora Gasteiz, eman dizkit lagun berri asko, gora Gasteiz, bai, ze esango dizuegu. Nik, ere bizitzak urte bete pasan nuen Gasteizen bizitzen. Eta daukaten, oroitzapen. Zer? Hori zut inoiz kontatu goi? Ez. Bai. Orain geratzen dira, zutaz ez dakizkigun datuak. Gauz asko dauzkozu, orain jakiteko. Bai, eta kotxe batek harrapatu ninduen Gasteizko erdigunean, eta dauket oroitzapena, kapotaren gainean, daukat oroitzapena medikuarenean, beredan? Eta nituen 4 urte. Horregatik nik askotan kontatzen dut. Hori badakit, eta argazkia, zure aurreskolakoa, eta histori hori ezagutzen dut. Bai, hori beste batean kontatuko dut, ze ez dut nahi gehiegi luzatu, baina bai, horrela gertatu zen, Gasteizen bizi izan nintzen urte betez, eta nik kariño handia dio da Gasteizi, eta horregatik kontatzen dut ere, ni euskaldun berria naizela, nire gurasoek ez dakitelako euskeraz, anaizarrenan era naia, amonak ez izuen, edo amonaren inguruan ez izen, eta amona euskalduna genuen, beraz, berak oso umetatik izan du, baina nik, ni amak ezin ninduen gehiago, orduan amak lan egitari utzi zen urte batzutan, eta Gasteizen, naiz eta ikastolara joan ginen, bertan, garai hartan giroa etzen erabat euskalduna, eta handi bueltatu nintzen, euskera zenekiela, eta hemen aurrek, nire ikaskidek, gazteleraz ez egiten gainera, beste garai batzuk ziren, eta zoragarria izan zen, nola nire irakasleak patiok orduan uzten ninduen, Jone izeneko nire irakasleak, aspaldi ez dut ikusi, ez dakite oraindik bizirik egongo den, pentsatzen dut baietz. Nire irakasleak patiok orduan uzten ninduen gelan, nire ustez zigortuta, euskera irakasten. Eta Mari kontatu nionean, amak berarekin hitzein zuen, da, klar, amak ulertu zuen, nik euskera ikasi behar nuela, eta esan zion zula, bion artean umea toreatuko dugu, eta, gero, iritsi zen momentu da, nik bestelako ikaskiden euskera maila lortu nuen, umetan gauza dekerrez egiten dira, eta bar, baina bai, eta behin topatu nuen kalean emakume hori, eta ni mikrofono bat eskutan ari nintzen, ja orduan telebistan, irratian, manen bilen, berak ezagutzen ninduen, berak etzekina da nik ere ezagutzen nuela. Nik uste dut, irakasle horri buruz noizbait aipatu dezula. Bai, eta bueno, eskertu nion, berak egin zuen saiakera eta kudeaketa ura, ze igual, beranduago ikasi izan manuskeraz, akaso gauzak zailago izango ziratekien, edo auskalo ez, orduan, horrela. Kontu abek esan da, oiana, lenguan, enaitzek nere txikiak zuregatik galdetu zian, ea nun zegon gorkan laguna ume txikiakin zeona jijiji, ze zalameroa den, esnatu, gaur 22, dantzako puntuak eta, ez dago eski, Goiuri menkanti historia hori, kontuz kamarakin, ni hori euskaldun berria naiz dio gorkak, eta maite duzu kultura gorka, bai hori ere, badakigu. Izue, goizeko 10:26 diren honetan, esango Goiuri. Azkeneko gauza bat aipatu dezaket? Bai, noski. Men ibiltzen garela asko, babesa eman nahien Palestinari, eta Euskal Herritik, gure babesalarazi nahi diogula, eta batzuetan futbolean egiten direla baita horrelako aldarrikopenak, niko esteri gabe, mailan jarri nahi dut, ez da Palestina, baina mailan jarri nahi dut, sapak,
Gipuzkoako Sapa enpresak, Jokin Aperribairen enpresak sinatu duela Estatu Batuetako ejertzitoarekin 5.000 milioiko akordio bat, eta orduan Gipuzkoatik tanke blindado berrien transmisio sistemak egingo direla. Eta uste dut hori ere mai gainean jarri behar dela, hitz egiten dugunean Zalantzari gabe. Euskal Herria armen aurka. Ez zalantzari gabe, gainera bada liburu bat, La guerra empieza aquí, esango nuke, izena duela, eta Jokin Aperribaik ez, baina bere anaia Ibon Aperribaik oso modu violentoan jazarri zuen liburu horren aurkezpena eta liburu horren salmenta Donostiako liburu denda batean. Kaxildan izan zen. Bai, hau gertakizun hau. Goizeko 10:28 minutu horrelako kontuak entzuleok, bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ziomara Ormaetxe, Gernika, dantzari eta koreografoa. 8 urterekin hasi zen dantza klasikoko klaseak jasotzen Rosa Hierro eskolan, eta ondoren, Matxalen Bilbaorekin dantza garaikidekoak. Artearen historia ikasi zuen, baina dantzan ere oso formazio handia du. Nizako Sofia Antipolis Unibertsitatean eta Cango École Supérieure de Dancen jarraitu zituen dantza ikasketak. Hau guztia, New Yorkeko Martha Graham dantza garaikideko zentroan edota Bartzelona eta Amsterdamen ikasitakoarekin osatu du. Tell me what your heart wants. Such a simple thing. Bere ibilbidean zehar koreografoa esanguratxo askorekin lan egindakoa da. Lali Ayuguade, Akira Yoshida, Fabian Tomé, eta 2014an bere konpainia propioa sortzea erabaki zuen, Ziomara Ormaetxe Company, eta ordutik bere konpainiarako sorkuntzak egiteaz gain, koreografa eta interprete independiente gisa ere badabil. If you don't buy now, I'll get... Konpainiarekin hainbat lan sortu ditu orain arte. Simbiosis, Biopirazi, Ahotsak eta Latiz. Azken hau, azkuna zentroarekin batera egindako lana da, eta matematika kuantikoko Latiz kontzeptua hartuta dantzara ekarri du. Teknologia edota gizabanako konexioari buruz ere hitz egiten duelarik. Horrela, dantza eta teknologia berriak uztartu ditu Beatriz de Paz dantzaria aldamenean duen lan honetan. Just don't care. Can't you see how much you hurt me? It's like I was. Egun gainera nazioarteko hainbat jaialitan dantza eskolak ematen ditu, eta baita konpainia ezberdinetarako piezak sortu ere. Malandeen Ballet dantza konpainiarentzat, CDArentzat edota dantzertirentzat. Latiz azken lana izango dugu gaur izpide, baina ez hori bakarrik. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Ziomara Ormaetxe. Kaixo. Egun honetan ongi etorri, bai. Mila esker. Ondo zara? Oso ondo, oso posi gainera hemen egoteaz. Eta zelako ahots politak dituzuen. Eskerrik asko. Lehenengo galdera nik egingo dizut, bi galdera dira, baina zuk aukeratuko behar duzu bietako bat erantzuteko. Zuk gehien gustatzen zaizuna. Ez dira galdera errexak, Lehenengo galdera da, etorreko balitz orain zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu ezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea, zein etapa aukeratuko zenuken. Hori da, lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, ea, nola gustatuko litzaizukeen, edo nola irudikatzen duzun, zure hileta, zure funerala. Wow. Beraz, orain zuk aukeratu, ea, zinemaren galdera, edo hiletaren galdera erantzun nahi. Ba, lehenengoa, claramente. Ez dut hiletan pentsatu nahi. Ba, egia esan, etapen inguruan, da, azken finean, netorren kotzean, eta bakizu kotzean, basatoz, lasai, eta da momentu bat, no? Azten zarela,
momentu hori bat batean, zure ibilbidearen inguruan pentsatzen. Eta esaten dut, ostras, ez dokat denborarik gelditzeko, eta esateko, ostras, zer egin dut? Eta elkarrizketa banekien neukala, eta esaten dut, vamos a ver, pentsatu behar dut ibilbidean, eta aukeratuko nuken etapa izango litzateke orain momentua. Bai, egia da, ez dakit, azkenean bebai konturatu naz, hasi nintzenetik, sortzen hasten zara, eta bueno, olako horretan, bukle horretan edo sartuta zaudenean, ez zara konturatzen agian zer egiten ari zaren, eta gero esperientziarekin, eta momentu honetan batez ere, nago momentu batean nun esaten dudan, ostras, hori sortu izan dudan orain dela 8 urte, 10 urte, orain sortzen ari naizenarekin konektatuta dago. Osa, berez gauzak ez direla gertatzen hasi por hasi edo, ezta? Orduan, egia da, nagola momentu batean, enerek esaten dut, ostras, aurretik egin ditudan gauzak, orain egiten ari nazenarekin konekzioa dago eta konektatuta dago. Eta orduan, horretaz konturatzea edo, como que ma dauzu bidon. Bai. Oso ondo, oso erantzun politia. Bai. Nik atzera egingo duze, beti gustatzen zait hasieratik astea, ez dakit, benera ohitura da, ez? Baina esan du 8 urterekin ja hasi zinen dantza klasikoko klaseak hartzen, gero garaikidea ezagutu zenun, txikitatik oso argi izan duzu edo mugimenduarekin izan duzu hor harreman berezia? Begira, askotan amari galdetzen diot, ama zelan izan zen, ze nik eskatu nizun, edo zuk eraban induzun baleteko klasera, eta bera ere berez ez da horatzen. Bera, bai, esaten dit, nik eraban nizun baleteko klasetara, eta karo, horrela zen, era oso natural batean ikuste dut, ezta? Eta gero egia da, baleteko klaseekin hasi, gero hor etapa rebelde bat edo izan nuela utzi nuen, eta gero ja bueltatu nintzenean hasi nintzen en plan serio. Orduan argi ikusi zenuen hor serio hasi zinenean, horti bideratu nahi zenuela. Bai. Egia da, hasiera batean, eta denok dakigu dantza mundua ez dela erreza, eta artearen historia ikasi nuen, pixkat etzetik bultzatuta edo, esango genuke baita ere, gustoko nuen, eta gero bai egona zela urteetan zehar bi gauzak aldi berean egiten, eta gero ja bai sortu zitzaidala desio bat edo barneko pulso bat esango genuke, no? Esan venga, hau eman behar dut dena dantzaren inguruan, eta apostua egingo dut, eta hor bai egon zirela urte batzuk bi gauzak aldi berean egiten, eta gero ja erabakia hartu behar izan nuen, eta mentxenago. Eta artearen historia ikasteak, uste duzu horrek ere zerbaitetan lagundu dizula mugimendura edo zure sorkuntzetara edo? Batez ere, pertsonalki, nik uste dut azkenean bizitzen dituzun esperientziak, ezta? Azkenean, inspirazioa, sortzeko inspirazioa azkenean nire kasuan bizi ditudan esperientzietatik eta asko jasotzen dut, ezta? Eta bai, esango nuke baietz. Bai. Eta nik aipatu dut biografian, ez? Formakuntza leku askotan jaso duzu nazioarteko hainbat lekutan, baina irakurri dizut elkarrizketaren batean zuk aipatu bidez aipatu nahiko nuke Lali Aiguade izan da niretzat, nire referente nagusienetarikoa. Eske azkenean ordu asko sartzen dituzu estudioan, orduan hor sortzen da un vínculo humano, eta hor badago niretzat bi alde, ezta? Parte pertsonala edo, ezta? Zelan pertsona batek duen pertsonalidadea dela eta konektatzen duzu gehiago edo gutxiago, eta nire kasuan konektatzen baldin badut hortik bai benetan lortzen dudala lako evoluzioa edo ez naiz blokeatzen. Orduan, karo, egiten duzunean match koreografo batekin edo bai
bere personalitatea dela eta hori niretzat super garrantzitsua da, eta gero berak lan egiten dituen herramientak, edo erabiltzen dituen herramientak, edo erabiltzen duen materialarekin gustora sentintzen baldin bazara, edo hori bilatu nahi baldin baduzu, hori ja da niretzat como la explosión, ¿no? O sea, a nivel personal y luego profesional. Lali aipatu duzu, eta hemen behin baina goiagotan aipatu dugu bere agenda egiten dugunean dantza ikuskizunak aipatzen ditugu, eta Together adibidez azkeneko lanetako bat aipatu izan dugu, eta bueno, jendeak lotu dezala, begira. Mara berarekin aritu da. Bai. And all my pain would be in yesterday. Esan duzu dantzaren mundua ez da erraza, arte eszenikoena oroar, baina dantzarena, askotan aipatzen da hemen, baina zuk 2014an duela 11 urte dagoeneko, erabaki zenuen zure konpainia sortzea. Nola izan zen hori, nola sartu zinen abentura horretan? Egia esan, gogoratzen dut, orain egiten dut como balance, eta esaten dut, baina zelako indarra eta ausardia, bai. Beti hitz egiten dut, nik hor barnean izan nuen pulso bat. Osa, dago hor barnean sentitu izan nuen pulso bat, hor dagoela oraindik, eta izan zen batez ere, azken finean sentitzen nuelako nire pieza edo nire sorkuntza propioak sortzearen desioa, naia edo pulso hori dela eta ez da. Ez da berdina, dantzatzea, koreografo batentzat edo tal, baina egia esan momentu hori gogoratzen dut oso era natural batean, bebai, sortu zen, eta bebai, sentitzen duzun pulso hori, ezin duzu gelditu, ez da, eta ilusioz beteriko momentu bat, indar handiz hartu nuela, eta horrela izan zen pixkat hasierak, ez da? Pixkat inkonstiente bera, Baina jarraitzen duzu indar horrekin, eta gogorrekin, eta desio horrekin, ez da? Bai, jarraitzen dut. Batzutan nik, me sorprendo a mi misma, esaten dut, nola jarraitzen duzu. A ber, denok dakigu, gora berak, ikaragarriak, eta gainera, zorkuntza mundua esaten dut nik askotan, ez da? Sortzen hasten zarenean, da momentu oso vulnerable bat, edo nik horrela sentitzen dut, baina vulnerabilitate hori ikusten dut hain boteretsu, da hain polita momentu hori, eta aldi berean da hain vulnerable, karo da, zure barneko guzti hori azalaraztea, da, orduan, ikusten dut, da como momentu oso magiko bat, ezta? Eta baditu bi gauza horiek, ezta? Da momentu oso vulnerablea, baina aldi berean oso boteretsua. Eta nola sortzen du momentu zaurgarri edo vulnerable horietatik, Ziomarak, nola momentu hori iristen da magia hori, eta hor ikusten duzu hemendik sortuko dut, edo nola izaten da prozesu hori? Prozesuak, aventura salvez quien pueda. Ez que da sensazio bat, hain ikaragarria, negar ere, garrazko bebai, Baina, gero, ematen dizu hainbeste, sorkuntzak, eta esaten dudana, nik uste dut, ez nintzateke Ziomara izango, ez baldin banu aukera, sortzeko aukera izango. Da muy fuerte, porque ni errekonozitzen naiz, sortzen ari naizenean. Edo, bai, eta sortzen, ez banago sortzen, da como que deskonektatzen dut nire pertsonarengan, eta nago como galduta bezala. Berez, sorkuntza niretzat, esango nuke, como terapia bat bezala, esango litzateke, eta hori, vulnerabilitate horretatik sortzean niretzat da, politenan ikuste dut hor dagoela benetako esentzia edo, ez da, eta hortik uste dut como que puedes como trascender, ¿no? Que es como se polita.
dakit, no? Poder trascender, poder, bai. Aha. Terapia hitzamen arte eszenikoen elkarrezketa askotan, ez? Ateratzen da, bai antzerki munduan da bien jendea, edo dantza ez, terapia gisa, zergatik ez ote den erabiltzen arte eszenikoak edo zergatik ez diren erabiltzen ez, horretarako ere gehiago, ez? Eskoletan edo, txikitatik. Besterik gabe, hausnarketa hori ere egin nahi nuen. Bai, hori egia da, askotan hitz egin dugu ere gure artean, eta, zelako boterea daukan, poder sanador edo esango genuke, ez da? Eta, pena da, egia esan, bai. Egia da gero eta gehiago, ez? Arte terapia, dantza terapia, eta olakoak egiten direla, hori egia da. Kontua da beti, irakaskuntza reglatuetatik kanpo gertatzen diren prozesuak direla, ez? Txikitatik. Hori gehiago iparralden nik konpainia, transfronteriza edo daukat, eta momentu honetan, Gernika eta Biarritzen artean bizi naiz, eta egia da, bai iparralden hori, hezkuntza mailan eta hori asko ere txertatuago dagoela. Bai. Eta da ze polita, nola daukaten sistema montatuta, bai. Bueno, aldaketak egon daitezke oraindik, ez? Espero dezagun hori da. Aipatu dut lan ezberdinak egin dituzula, ze bideo ahotsakena jartzen baduzu, Inigo, hor, bat igual ikuskusiatzen aitu daiteke, ez gu ikusten, ahotsak lana aipatu nahi nuen adibidez, uste dut, Aitona Monei, ez, eskainitako lan bada, Gernikako bombardaketa, ez, hartu zenuen abia puntu, edo nola izan da lan hori? Jo, eze polita benetan da, me emoziono, porque es que pieza horrek eraman induen nire emozionatzen, es que nire sustraietara, nire baserrira, nire aitzitzek eta amomak kontatzen zizkidaten istorioak, beraien nola bizi izan zuten, oso gazteak ziren, 8 urte dorrela, baina, nola gogoratzen duten, nola astu, ezta? Eta gero oso berezi izan zen sorkuntza, ze hor, karo, elkarrizketatuak izan ziren bombardaketa bizi izandakoak. Eta, karo, gu Gernika txikia da, ezagutzen gara denok, eta gu gara, karo, beraien testigantzak jasotzen ari garen, era zuzenean, jasotzen ari garen, nietos. Bilobak. Barkatu. Ja, hizkuntza gana bastuta ditut. Karo, baina hori gara, azkenak, modu zuzenean jasoko ditugunak. Orduan nik sentitu izan nuen momentu hori hain polita, ostras, orain da momentua, testigantza horiek ateratzeko, ezta? Eta, karo, beraien ahotsak, hortik dator baino, beraien ahotsak entzutea nola kontatzen zuten, nola bizi izan zuten, eske, da izan zen prozesu bat, emozionalki, historikoki, oso potentea egia esan, oso polita. ¿Quién puede olvidar, por no decir otra palabra? Olvido. Esango nuke lan honetan eta baita beste askotan ere musikak baduela indar berezia ere, ez? Zure kasuan nola egiten duzu musika lanetan txertatzeko doze lanketa egiten da? Bai, gainera, nik musikari ere garrantzia handia ematen diot, eta nire lan guztietan, musikari ezberdinekin lan egin dut. Eta musikaren, sortzen, nire kasuan behintzat, azkenean, sortzen dugu, pieza sortzen ari den einean, ez da? Osa, ez da, adibidez, ikonografia sortzen dut, eta honi musika jarri. Osa, azkenean, nik, bidaltzen dizkiot, kontzeptualki, informazioa, estetikoki, erritmoa nola ikusten dudan, irudiak ere, hau da, grabazioak, entzaioetako grabazioak, ikusteko mugimendua
nolakoa den, edo nondik abiatu garen mugimenduaren kalidadea hori edo tekstura hori lortzeko, eta musikariak, bidaltzen dizkit bozeto txikiak, eta hortik abiatzen gara, eta gero ja juten gara, forma hartzen. Mira, interesgarria, bai, lanketa hori ere nola egiten den jakitea. Eta ez dakit nola esan izena? Latiz. Latiz, zuzenean. Uste bi aldiz esan dudala eta bietan ezberdin esan dudala. Aipatu du teknologia, dantza, ez? Baina okerrezpanago ez da aspaldi ere, zehoz esan duzulen duela 8 urteko lanekin ere konexioa daukazula orain, ez dakit nola sortu zen ze matematika kuantikoko kontzeptu bat hartu duzu? Ez da gaur gaina aritu gara, ez? Nobel saria kimikan eta bar, ez dakit. Nondik abiatu da lan hau? Begira, lehen komentatu izan dudan bezala, que fuerte, ibilbideari buruz pentsatzen, como, ostras, eta konturatu naiz, nik egindako sorkuntzek badutela zientziarekin zerikusia. Eta hori bai, zientzia gero nik, edo kontzeptu horiek, gero nik nire bizitza pertsonalera, nire emozioetara, nire zelan bizi dodan momentu hori adaptatzen dut, eta hori personalizatzen dut hori argi eta garbi. Baina egia da, begira hasierako lana, kaosaren teoriaren inguruko pieza bat sortu izan nuen, gero beste bat simbiosis, bebai, biopirateriari buruz, biologia, zientzia, hor ingurutik, eta kasu honetan, gero ahotsak aldatu nuen kompletamente, esan nuen, beste alde asko zere pertsonala gora edo, eta orain latizekin berriro zientziaren inguruko kontzeptuetara bueltatu naiz, modu instintibo, natural, ez dakit, baina zientziarekiko erlazioa badagoela nire lanetan, konturatu naiz, eta konexio horiek egiten dituzu, ibilbidearen inguruan, gelditzen zarenean, pentsatzen gelditzen zaren, zaten begira, konexio guzti hau aurretik handator, orain dela, nire lehenengoko piezarekin, lotura badago, zientziarekin erlazionatzen baldin badugu. Eta, latiz, ez dakite, jakina, galdetu behar nizun, bai. Berez, ez zaidan gelditzen muy científico, porque ni, berez, mekanika kuantikatik datorren kontzeptu bat da. Eta holan erraz ulertzeko, guk berez espazioa, edo espazioaren estruktura, sentitzen dugu como utza edo invisible zala esango genuke, baina berez badakigu espazioa puntuz sortutako estruktura bat dela. Eta puntu guzti horiek badute gravitate bat, erritmo bat, emozionalidade bat, dimentsio bat, eta puntu bakoitz horrek duen gravitatea adibidez aldatzen baldin bada, beste puntuekiko eragina dauka. Beraz, dena konektatuta dago, estruktura puntuz osaturik dago, puntu bakoitzak badu bere gravitatea, emozionalidadea, eta gauza bat aldatzen baldin bada, besteei eragina dauka. Eta karo, berez, esaten da, guztia konektatuta dagoela. Eta kontzeptu horri, dator, mekanika kuantikatik datorren kontzeptu bat da, eta horri deitzen zaio latiz. Eta, niri gustatu zitzaidan batez ere, konexioaren ideiagatik. Ze hori pasa daiteke, gizabanako bezala, konexioa daukagun konektatuta gauden, ez? Guztiz, eta gero hortik ere, erreflexio handiak egin ditugu bebai, ze zaila den gaur egun, edo niri gertatzen ari zait, ostras, eske nire barneko barnerant, edo barneko mundu horrekin konektatzea, ezta? Ze zaila, kontzentratu behar naz, en plan, bidai hori egin aldu da, nire barnerun zenago hainbeste estimulorekin, kanpoko hainbeste estimulotara konektatuta nago, nire buruarekin ez nagoela. Ez nagoela, eta karo, barneko bidai hori egitea hain da garrantzitsua, nik behar dut, baina konturatzen naiz, me voy pa fuera, eta orduan hori konexioarena, ostras,
kostatzen zaidala berez, ostras, nire barneko bidai hori egitea, nirekiko konexioari lortzea. Que fuerte, no? Esango nuke orokorra. Bai. Ez dela zuri gertatzen zaizula soilik, orokorra dela eta geroz eta ohikoagoa. Hori, ezin dut ziurtatu ala denik, baina daukat sentsazioa. Bai, nik ere esan nuke. Gehiago gertatzen zaigula orain lehen baino. Bai, fijo. Zuk esan duzu, konektatzen duzula zure buruarekin adibidez sortzen, ez? Ari zarenean. Zue jakingo zenukete, noiz konektatzen duzuen, nik adibidez beti pentsatu izan dut, mugimenduan nagoenean, dantzako klasetan eta hor konektatzen dudala gehien nere buruarekin. Ez dakite? Nik esango nuke naturan eta geldirik. Begira. Eserita, eta izan daiteke mendian, edo izan daiteke etxeko atarian izarrei begira. Baina eduki behar du elementu bat naturarekin zerikusia daukana. Eta gelditasuna. Eta geldi. Ni gelditasuna, nean ezingo nuke igual uste. Gelditasuna ikaitzean pelikularen zuzendaria, gero datorre gure Alberto Gastesi, orentxe konturatu da ona etorri bartzuela eta ez zurriolako etorri bidera. Baina lasai, pixka... Moldatu gara, entzuleok, moldatu gara. Nik esango nuke, garai batean konektatzen nola asko nere buruarekin bidaiatzen, baina batez ere garraio bidean, autobus bidai luze batean edo trenean edo hegazkinean edo, eta azken urteotan asko bakarrik nabienean pirauan. Itxasuan orduak egin eta batzutan pixka bat behartuta egin dute, pixka terapia modura edo antxitatearen aurka hartu piraua Donostian eta 6 ordu egin Hondarribiara eta egun horrek egin duela gorputzean flupez. Hor konektatzen dut gehien. Badaolako gainera zerbait mugimenduan oso mantrikoa dena, paleatzea, oso akonpasatu dena, arnasketa ere oso kontziente egin behar duzulako, eta naturarekin harremanetan zaudelako. Nire zait biltzen duela dena. Baina iruditzait dantza egiteak ni dantzari izan gabe ere, sortkuntza musikatik egin dut bereziki edo, igual ikusentzunezkotik, baina behar duela euki gaitasun hori. Edonok paranda batean dantza egin dugunean, sentitu dugu liberazio hori, eta gorputzarekin bir kontaktu hori. Konexioik nire lagun dantzari bati, medikuak esan dio duela gutxi, bera dantzaria da, eta aurdun geratu da. Eta berak bazekin aurdun zegoela lehenengo segundutik. Tardan, ezagutzen duela. Inguruan jendeak esatezian hori, ezinezkoa da, ezin dezu ez da sintoma bakar bat eduki, ezin da. Eta berak kontatu dio medikuari sentitzen duena, medikuak konprobatu du egia dela berak sentitzen duena, eta esan dio medikuak, ez dut aspaldian ezagutu norbait bere gorputzarekin hain konektatuta dagoenan, nola da posible, eta esan zion, nik ofizioz dantzaria naiz, eta uste dut horrek zerikusia daukala, eta esan zion medikuak ziurrenik, nire beste paziente guztiak ez daude hain konektatuta beraien gorputzarekin, hain berak oso ondo identifikatzen du mina balin badauka, ez zezonaldean baizik eta eksaktukin nundan, eta horrelako gauzak, eta bai, besantzion medikoak, dantzarekin zerikusia izango zuela, segurenek. Nik esan dut nire buruarekin mugimenduan, eta gero natura aipatzen ari zinetela, ohartu naiz, esaten ari zinetenean, beti, oporretan adibidez, beti naturako puntu baten bakarrik mugimenduan aritzeko behar hori sentitzen detela. Eta horri esaten dela, zuk esaten zenun, ez? Hori. Bai, askatze sentsazio hori, bai. Mira, gure terapetxoa indengo mentxe. Orain, gauaren itzaletan, begiak itxieta, ondoan esnatzea, eta benetan daki, urruti iriste. Bueno, ia iristen nahi amaiketa, baino galdetuko diote. Lan honetan eta besteren batean ere ikusi dut plastikotasuna edo artea, visuala eta erabiltzen duzula. Bada zerbait, gustatzen zaizuna ere nasketa hori pixka bat edo... Bai, egia da, estetika aldetik, zorkuntzetan, kasu honetan latiz lanean ere, eskultore batekin lan egin dut, estenografia sortzeko, eta gero, estetikari ere, garrantzia handia ematen diot. Eta, latiz lanean egia da, teknologia aldetik, irudia erabili izan dugula, bai, alo grande egia esan. Estenografia aldetik, estenografia bat sortu izan dugu, eta gero erabili ditut plastiko batzuk,
Bai, eta kontzeptu hori, bururatu zitzaidan, batez ere, dena kuantikotik datorren kontzeptu batetatik inspiratu izan naiz, eta kontzeptu hori izan zen kuantikako printzipio batean hitz egiten delako izaera bikoitzari buruz. Eta izaera bikoitz horrek hitz egiten du uina eta partikularen inguruan. Orduan, izaera bikoitz hori erabili izan dugu bai inspirazio giza, bai mugimenduaren tekstura edo kalitatea lortzeko, hau da, zango genuke la onda, inspiratzen dit gehiago como algo vaporoso, eta hortik buratu zitzaigun, ostras, plastikoa erabilia, eta plastikoak ere zelako mugimendu hori dauka, erorketa hori, eta dauko kalidade como muy líquido, muy vaporoso, orduan, dago todo dena lagotuta, bai. Azkenean hori da superpolita sorkuntzetan, konturatzen zarenen, ostras, dena konektatzen duzunean, niretzat da solidade, proiektuak edo sorkuntzak solidotasun hori hartzen duenean, ezta? Orduan, kontzeptu horietatik abiatu ginen, bai, mugimenduaren tekstura eta kalidadea sortzeko, eta baita inspiratzeko, bai, estenografia sortzeko momentuan, eta kasu honetan uinaren edo kontzeptu hori estetikoki plastikoaren erabilera hori edo hortik atera genuen ideia hori. Eta amaitzeko non ikus dezakegu eta non ikus zaitzakegu ze beste proiektu askorekin zabiltza, ezta? Ni honetan saiatu naiz, zentratu naiz, baina non ikusi dezakegu Latiz? Bai, begira, orain egin nuen estreinaldi egin nuen Azkuna zentroan, beraiek produzitu zidatelako pieza, eta eskerrak eman ere Azkuna zentroari, dei horregatik, ez dut ahaztuko egun hori, deitu zidaten egun hori. Eta gero udan alako, deskantso bat hartu izan behar izan nuen, eta orain bagabiltza berriro ere bira bat osatzen, eta notizionak gainera jaso ditugu, ze jaso dugu Eusko Jaurlaritzako diru laguntza ere, beraz oso pozik gaude, aurrera jarraitzeko oso beharrezkoa, eta ja nire burua badago martza, eta jazta, pentsatzen, eta berez, badago bai Latiz lana sortu genuen baita, zehazkuna badago europear programa baten barnean, Acute deitzen dena, eta bertan barnean badaude europear antzoki ezberdinak, eta horrek ematen digu aukera ere, beraiekin kontaktuan gaude, eta beraiekin bira bat edo sortzeko aukera, oraindik ez dago esar konfirmatuta, baina berez hor dago, elkarlanean gaude, eta gero, niri gustatuko litzaidake hori ere hitz egiten ari gara, dena tramitatzen, kriston lana, baina, momentuz, berez, 2026 arte ez dut zer egingo, oraindik, pieza gustatuko litzaidakelako pixkat borobiltzea, pixkat gehiago, eta, ideia izango litzateke 2026ko irailean biarritzen. Letemstaime jaialian, ez? Hori baizuko bete esatuzu. Ziomara Ormaetxea agurtu egin behar dugu, plazar bat izan da zurekin kafe utxau hartzea, azken minutu hauetan, baina azken ordukoari heldu behar diogu. Ziomara mila esker, eta jarraitu lanean, eta hartuko ditugu kafe terapia gehiago ere. Mila esker zuei, eta azkenengo gauzatzua bakarrik ekipo artistikoari eskerrak eman, porque eske benetan izan da placer bat beraiekin lan egitea, eta mila esker denei Fabian Tomé, Beatriz de Paz, Miguel Marín, Jesus Jauregi, Paco Gramaje, guztiei mila esker. Eskerrik asko lantalde guzti horri ere, Ziomara, mila esker eta laizter arte. Eskerrik asko zuei. Eta gu bagoaz azken ordukoaren bila, Bilboko estudiotara, antxe segituan, izango dugu azken aukera, Itxaso lankidea, bertan dugu eta Itxaso, egunon? Kaixo, egunon Inigo, egunon entzuleok, bai azken orduarekin gatoz, aipatu dezakegu azpeitiko epaitegi batek artxibatu egin duela AP bat autobidean. Dirudi Itxaso arazoak gula, saiatuko gara lehen hau konpontzen.
Segituan gara zuekin entzuleok. Orain bai, itxaso aurrera? Orain bai? Kaixo egunon? Bai, aurrera. Orain bai. Osondo, azken orduarekin gatoz beraz, aipatu behar dugu, Azpeitiko epaitegi batek artxibatu egin duela AP bat autobidean bidegi auziaren baitan ustez egin gabeko obren ordainketengatik jarritako lehen kereila. Entzuleok ezin izango dugu azken ordukoa orain jaso, eguerdiko 12etan helduko gatzaio berriro, bien bitartean aurrera egin behar dugu hementxe bigarren kafean. Eta gure horrengo gonbidatuak aurkeztu aurretik, azken ordukoa behintzat Nobel sari dagokienean heltzeko modan izango garago Juri, eta uste dute munduaren zati batek arna sartu duela. Hizketan ari dira hemen ordezkariak, eta esan dute Maria Corina Machado venezolarra dela aurtengo bakearen Nobel sariduna. Norvegiako komiteak berari eskaini dio aurtengo saria, beraz, beldur ginen ea Trump izango ote zen garaia, eta badirudi ez Maria Corina Machado, esan bezala. Eskuin venezolarraren ordezkari politikoa, eta tira bat Trumpen ideietatik ziurrenik gertu xamar egon daitekeen emakumea, baina, simbolikoki bintzat beste puntu batean kokatzen gaitu. Bente Venezuela mugimendu politikoaren sortzaile eta koordinatzaile nazionala da, eta txabismoaren aurkako oposizioaren buru baita ere. Berak emaitza honena izan zen emakume batentzat Venezuelako historian egindako hauteskunde batean, 2008ko presidentzarako hauteskundeetan, eta berari eman diota azalpenak orain ari dira ematen, gehiago jakingo dugu, badakizu Nobel saria banatzen dutenean beti arrazoiak zehazten dituztela, eta horretan ariko dira une honetan, esan bezala, Norvegiako akademia, eta aprobetxatu nahi dut hau, lehen esan dugulako geratu garelako txoin, Suediako akademia edo Norvegiako akademia. Nobel sariak Suediako eta Norvegiako erakundek banatzen dituzte, eta kategoriaren araberakoa da. Beraz, adibidez kimikakoa Suediako erakundeak ematen du, baino bakearen Nobel saria horrela idatzita utzi zuelako Nobel berak Norvegiako komite batek ematen du. Beraz, horregatik aritu gara lehen Norvegia eta Suediaren artean. Baina, esan bezala, azken ordukoa, Maria Corina Machado aurtengo bakearen Nobel sariduna. Orain erraten da ordiagatik mozkorturik, eta guzi heldu da ongi. Ezin nola burua kentzea arbola bati deitzen baita mozkortzea. Ala ordia da mozkor bururik gabe. Joakin Lizarraga Elkanokoak idatzi zituen hitzok, zuaitz lepatuen inguruan, izango dira, gutxinik 2 mende hartaz, lepatuek edo ziurrenik Lizarragaren naparro hartan mugarroak deiturikoek osatzen duten horri batean gure paisaia kulturala, gizakiaren eraginaren lekuko eternalekoak dira hainbat pagati gurean. Gizakiaren eraginak aldatu du modua, aldatu dira beharrak, baina egun ere sortzen ditu eraldaketak gure ingurunean eta baita hainbat erronka ere. Hain zuzen ere erronken inguruan osnartzeko asmoz sortu dute biodibertsitatea eta etorkizuna, erronka partekatuak izeneko ekimena. 2030 agendaren erronkei erantzuteko tokiko ekarpenak, hori azpi izenburu gisa. Edurne Ayuso Alkizako udaleko kultura teknikaria eta Iñaki Irazabalbeitia alkatea gurekin ditugu eta agurtu behar ditugu, egunon bioi eta ongi etorri. Batu dut, biodibertsitatea eta etorkizuna erronka partekatuak ekimena sortzeko zerbaitek piztu behar du, nola baite sua eta uste dut Iñaki zerorrek sortu zenuela, su hori. Sua sortzen du berez Alkizan azkeneko 15 bat urtetan lantzen egira Fabus Alkiza ekimena da. Interpretazio zentroa eta interpretazio zentorrek nola baita ematen du aditzera Ernio Gazume
konservazio bereziko eremuan Alkizako udalak bultzatzen dituen babes eta konservazio lanak eta egiten dituen jarduerak. Eta horiekin batera gizarteratzeko ekintzak ere antolatzen ditugu, hitzaldiak, ibilaldiak, erakusketak ere antolatu izan ditugu. Baina irutzen zitzaigun bazela garaia berriz ere, orain dela 7-8 urte egin genuen jardunaldi bat hari buruz, nolabait hari buruz onartzeko eta haren etorkizunaz onartzeko bazela garaia berriz ere hori egiten dihardugunaren inguruan onartzea eta berpentsatzea. Eta egin duguna, egiten ari gaina ere, jendeari asaltzeko. Horren karian sortu ziren jardunaldi hauek, eta jardunaldi hauen ideia. Eta gero bidai lagun prestuak aurkitu ditugu, Udako Euskal Unibertsitateen baita, eta haien laguntzarekin ustut egitaragua interesgarri eta erakargarri antolatu dugula. Edurne, izlarien izenak ikusita, goi mailako hausnarketa espazio batetaz hitz egin dezakegu, ez da horre, uste dut, adituetan aditu diren solaskideak topatu dituzuela ekimen hontarako. Halaxe da, baina ez da bila inor atzera bota, ze Iñakik esan duen bezala urte asko daramatzagu esparru honetan lanean, baina garbi dugu gure zereginetako bat izan behar dela divulgazioarena, gaia gizartearetzearena. Hortaz, jardungo dugu goi mailako izlariekin, baina edonork ulertzeko moduko hizkera erabiliko dugu nolabait esatearren ingurumenaz, edo naturaz, zerbait gehiago jakin nahi duenak, hausnartu nahi duenak, edo bere esperientzia bat partekatu nahi duenak, denek izango dute tokia Alkizan, baina bai, egia da, izlariak ez direla nola nahikoak, zorionez Fagus familiako kideak dira gehientsuenak, inoiz edo ben gurekin aurretik jardun dutenak, eta esan nahiko nuke, alegin berezia egin dugula, emakumei ikusgarritasuna emateko, ze gizarteko beste edozein esparrutan bezalaxe ingurumen esparruan eta zientziaren esparruan askotan itzalian edo bigarrengo lerroan geratzen dira, eta gure esku egon den guzti egin dugu, alik eta emakume gehien biltzeko. Tartean aipatuko ditugu Aitziber Sarobegi guren biologoa, Iñaki Mezkita Aranburu Arantzadi Zientzia Elkarteko entomologia saieko kidea, John Fryer CPIE Littoral Basque Euskal Itsasbazterrako ingurumen hezitzaile teknikaria, Naiara Corcuera Landaluze ingurumen zientzietan lizentziaduna, Jon Fontela Sukia nekazaritza ingenieria eta Inma Mugarza Perello hidrogeologoa hauesek izango dira, gainera, aipatu behar dugu, gainera gero izango dela, aipaturik lepatuen ibilbide gidatu horretan, Valentin Mugarza basozainaren gidaritzapean egingo duzuela. Hau guztia, batez ere, izlari hauen lana, urriaren 25ean bilduta, gero eurek ere izango dute Fagus Alkiza Interpretazio Zentro berria ezagutzeko bisita gidatu bat. Primizian gainera, Hori da, primizian. Ze Alkizan zuk esan da bezala, asko aritutakoak badira, baina hor ere badago, nolabait, opari papera kentzeko moduko oparitxo bat, ez? Hori da. Bueno, esan, primizia izan da zentzu guztitan, ze ingo egun lehenko bizita izango da, eta baina izango da, inauguratu horreko bizita bat izango da. Izan ere ja erakusketaren parte positiboa ja antolatuta dago, praktika bukatuta, baina oraindik ez da guztia bukatuta, hain zuzen ere bizitariak hartzeko sistema martxan jartzen ari gera, APP baten bidez, eta horra gauzak uste baino gehiago luzatzen ari dira, eta ez da guzti sistemari martxan egongoenik urriaren 25erako. Deraren lasai jendeak izango du aukera, urte bukatu baino lehenago, Fagus Alkizaren inaugurazio ofiziala egingo dugu, baina tartian jardunaldian parte hartzen dutenak aurrerapen izango dute, eta ikusi ahal izango dute, eta esplikatuko zaie erakusketa. Ongitorriak eta oparita guzti iritsiko dira, aipatu ditugun aditu hauek guztiak. Segituan Aitziber Sarobe egiguren biologoarekin telefonoaren bestaldean ariko gara, baina nolabait aurrera jarraitu horretik lepatuen inguran ere nahi nuke zuekin hitz egin, bisita gidatu hori izango da, aipatu bezala, Valentin Mugarzaren eskutik. Lepatuek gure kulturan eta gure paisaia kulturalean nolabait ordezkatzen duten garrantzi horren jabi izan gaitezen. Ze askotan uste dut hori ere, ez dakit, gure gizarte honetan pixkate galdu egiten dugula bistaz, ez? Eta bada nolabait gure iraganaren eta ez zain iraganaren inguruan asko dioten zuaitzak. Hori da, gure arbasoen lekukoak dira, ez? Basora joan eta halako forma bereziko zuaitzak ikusten ditugunean, behar bada sekulez baduzu gai honi buruz ez errentzun, pentsatuko duzu horrela direla. Baina ez,
hor daude geure arbasoen jakituriaren aztarnak. Beharra bezalakorik ez dago, ez buruari emateko, geure arbaso horiek egurra horren beste behar zutenez, halako teknika asmatu zutenez, ganaduak eta egurrikatzak edo itsasontzi gintzak elkarrekin bizi ahal izateko, hortik sortu ziren zuhaitz lepatuak, eta zeuk esan duzu, ez horren aspaldi. Zeuk errezpan nahi, Iñaki 1960ko hamarkada horretan, alkizan, baziren 17 txondor zutan. Pentsa. Gauean mendia gori ikusten zen, eta ez dira horren beste urte basa. Duela bizpairu urte, omenaldi egin genien alkizako ikazkinei, eta beraiak ederkizeketen zer buruzari ginen. Noski. Han goiko palaziora igotzen ziren, mendira igotzen ziren, txondorrak martxan izatera. Eta zuhaitz hauek kontatzen digute, guk uste baina gehiago, falta zaigun agian da hori irakurtzen jakitea, eta Valentinek erakutsiko digu hori irakurtzen. Horretarako ikusentzunezko bat ikusiko dugu hasteko, pixka bat gaiak kokatzeko, eta ondoren ja tokian bertan, zuhaitz lepatuak ikusiko ditugu eta irudimenari egan egiten utziko diogu, ez? Hor atzean dagoen guzti hori irudikatzeko. Askotan magikotzat jotzen ditugun pagadioien atzean, badago magia bat, baina badago gizakiaren eragina ere. Dudarik gabe. Eta bat ez du besteak entzen, baina aipatzen dugun jakituri honetan, askotan, ez dakit, albaolara bisita egiten duen entzule batek, han topatuko du azalpenen bat lepatuen inguruan, nahoen sorkuntzan eta ontzigintzan asko erabilidelako, badakit esaterako irrisarri landen ere, txondorra egiten dutela, eta oso txondor divulgatzaile pedagogikoa egiten dutela, eta azaltzen dutela, horre egurraren jatorri eta bar, baina badago hor mundu oso bat, Iñaki. Badago mundu oso bat eta ekonomia bat. Hori da. Gogoratu behar dugu, eta omendu genituen adin bereko beste ikazkin batek kontatuta, garai harturako ja gure artetik joan da zegona, beha garbi izaten zuen. Berea ume zenean, bera Espainiako Gerra Zibilen aurret eta inguru hori baserrien diru sarrera zela ikatza egitea. Beak eran ikasi zula bere itarekin ikatza egiten, ez ezan dirua etxera sartzeko modua. Gesten ziela, Tolosara esaterako, arkizatik, etxetan, okindegitan eta ikatzori saltzea, eta hori izan beraiek gero barrese herritik kanpo erosi barzituzten horiek dirua lortzeko, ze gogatu ere, orduan praktikamente autogestionera ziela baserriak gara hartan. Horre... Zuten eta bizi ziren, produzitzen zutenetik, ia paserik handienean. Hori da. Kontatu ziguten, nola mutikozkorretan, oso txikitatik, bakarrik joan berri izaten zuten mendira, ez? Eta orain behar bada halako erromantizismo batekin edo gogoratzen ditugu garai haiek, baina oso gogorra, esperientzia gogorra zen, ez? Kontatzen zuten nola behin gogoan zuen, 8-9 urterekin bakarrik gaua pasa bertzituenan mendian, eta txakur handi bat nola agertu zitzaien, eta pentsa, imagina dezagun geure burua, adin horretan, basoan bakarrik txondorra zaintzen. Bai, historia gozoak eta garratzak ere bai aurratzean daudenak. Aipatzen ari nintzen beste referentzialtasun batzuk, zineak ere, Tasio pelikulan esaterako ikazkinen eta txondorren kultura hori ere badakar nola baite pantaietara, eta badago mundu kultural oso bat. Bai, hola zena, gauzak egiteko modu bat, jakintza bat, eta tamalez transmisioen oso hain ez da beharrik, txondarra egiteko zure etxeko barroako neoparrian egurrikatzaik izateko. Eta hori galtzen ari da, eta, bueno, pues, irizarri laneko olako ekimenak hainbat herritan egin izan. Duela gutxi elkarrizitatu genituen, Bizkaiko herri batean auzolanean egin zutela txondorra, eta herriko festetan parrilla egingo zutela auzolanean egindako ikatz horrekin. Berriatua zen. Berriatua, hori da. Izan nahi dela 13-14 urteoaz, ingenun azkenekoa auzolanean, orduan genuen kultur proiektu baten baitan, eta bueno, jakintzaren transmisioa da, segurunik falta dago. Egia esan momentu honetan badaude testigantza grabatua, badaude testigantza idatziak ze teknika eta ze balezen da eurrikatzea egiteko, eta hori ez da galduko, hori ongo dira lekukoak, baina behar da jendeak interesa duena hori egiteko. Eta esperientzia personaletik, nik 3 txondor egin ditut. Plazeragatik, bueno, komplikatua da, evidente, jakintza badago, baina ez da inkomplikatua. Jakintza eta mimo pixkat. Denbora eta atentzia. Eta pazientzia, bat ez pazientzia, eta aste bete 10 egun irauten duen prozesu bat, egurra bildu, txikitu eta pitzatu ondoren, jakina. Zaintza kontzeptua hain presente daukagun garaia hauetan, txondorrak ere zaintza gertukoa eta etengabekoa
exigitzen du eta hori badaki egin duenak bintzat. Zuaiz lepatuak, zuaiz lepatuetatik abiatu gara, eta teknika aipatu dugu, txondorrak egiteko teknikak jasota daudela. Ordea, gertatu zaigu zuaiz lepatuen kasuan, nola lepatzen ziren edo mugarratzen ziren hori erabat galdu dela. Txondorgilei omenaldia egin genien hartan, saiatu ginen norbait ekartzen, erakutsi ziezagun nola lepatzen ziren. Jose Ramon Marronekin alegindu ginen, berak oraindik babirudi gutxi asko badakiela, etzen posible izan, baina hori ere tamalez bada, gauza bat, antzuran geratuko dena, hori nola ez duen dirurik ematen, galdu eginda. Hemen inoiz Akaitz Sarasola basozaina izaten dugu bi astez behin gurean, eta hainbat ingurumen gai eta baso gintza ingurukoak ekartzen ditu, eta inoiz horrela kalekume garenok ulertu ezin naizu, eta garai batean metala lantzen etzen horretan egurrezko asarde horiek eta horiek nola egiten ziren eta parra egiten zuen, ez? Trebetasun eta ofizio handiarekin eta lepatuz. Ikusten ditugu, zuaitzak ikusten ditugu, baina beraiek izenez ezagutzen dituzte, badakite zein den hobe herramientak egiteko, beraien ezaugarriak, gauza asko ez ditugu irakurtzen, ez gara kapazak kalekumeok. Aizue, aipatu dut Akaitz Sarasola eta berarekin esaterako egurrilen ekosistemak, egurrilek ekosisteman duten balioaz askotan aritu gara, ez dakite oraintxe azterketa bat gainditzeko gai izango teginateken goiuri, baina hau landu dugu eta baina tira, urriaren 25 ekimen honetan adituek landuko dituzten gaien artean badago kiropteoen kudeaketa, uraren garrantzia eta guri bereziki interesgarri egin zaiguna, testuinguru honetan, klima aldaketaren testuinguruan, korridore ekologikoen garrantzia, eta gainera Aitziber Sarobe biologoa telefonaren bestaldean dugula baliatuta, uste dute nolabait korridore hauetan murgiltzeko aukera bat dugula. Aitziber Sarobe, egun eta ongi etorri bigarren kafera. Egun hon da, eskerrik asko. Aipatzen ari gara, zuaitz lepatuek nola eraldatu zuten, gure paisaia kulturala duela garai iraganekotatik, hain iraganeko ez direnetaraino, baina ez dakit, Aitziber, gehiegi esatea den, akaso hemendik mendebira, atzera begira, korridore ekologikoek ere osatuko duten, nolabait gaur egungo paisaia kulturalaren eraldaketa hori. Ze beharrezko bezain, nolabait betirako ere gera daitezken elementuak dira. Ez dakit, parekotasun hori egitea zilegi den, edo nola ikusten duzuzuk? Bueno, ez dakit, hori korredore ekologikoen ideia gabezia batetik datorrez. Horra ipatzen aritu zarete kultura bat, ezagutza bat, egurraren behar bat, baina horrek azken mendeetan ekarri duena izan da gure basoen soilte bat. Eta kontua da, geure paisaia eguneko handi batean basoa behar zuenak, gaur-gaurkoz, baso bezala, ez daukalai espaziorik hor. Baditugu zuaiztiak, landaketak direnak gehienean, eta gainerakoa, larrea, abeltzentzara bideratu dena, aspalditik horrek lehen sektorean diru gehiago ematen duelako urrak baino, eta horrek bere eraldaketak suposa ditu paisaian. Baina kontu hori da, ez daukagula, baso naturala gozatu beharko luken paisaia horretan, baso eremuak mantxa txiki batu relikia modura besterik ez ditugula Gipuzkoan eta Bizkaian, Araban eta Nafarroan pikin bat ezberdin da. Orduan, momentu honetan biodibertsitateari eusteko modu bakarra mantxa txiki hoien arteko loturak eraikitzea da. Eta lotura hoiei deitzen diegu guk korredore ekologikoak, nahiko kontzeptu geografikoa da. Zerikusia daukana ekologiarekin eta biodibertsitatearen kontserbazioarekin, baina gaur-gaurko sekulako urgentzia daukagu, oso bakanduta eta isolatuta gelitu diren mantxa hoiek lotzeko eta lotu zergatik, edozein espeziek habitat bat behar duelako, eremu bat, eta ez da bakarrik espezie bat ez dute bertako elementuek edo bizidune bakarrik eraikitzen, populazio bat behar da bideragarri izateko, eta horrek eskatzen du eremu bat, okupatzeko aukera izatea. Eta gaur-gaurkoz, biodibertsitateak, gure basoetako biodibertsitateak ez dauka aukerarik, populazioak modu esanguratsuan, modu, zango genuke osasuntxuan, bizibide bat bermatzeko. Eta horretara dator eskaera hori, zinez baina handiagoa, korredore ekologikoak eraikitzeko. Aitziber, barkatu ez jarraitu nahi baduzu,
Ez, esan nahi nukena da, horren faltan, azkenean, biziko duguna izango dena da, hori ez, espezien galera bat. Egia da, azken urteetan, lehen ikusten ez genitun, baso helduetako espezie batzuk ikusten ditugula. Eta horren arrazoia ez da, gure ekosistemak, baso ekosistemak hobetzen ari direla, baizik eta gure zuaiztiak, landaketak direnak, erabat gaixotu diala, eta horrek egurrila metatu du, eta horren ondorioz orain bai ikusi ditzakegu, garai batean oso zailak edo agian lepatutako pagadioetan bakarrik ikuste genitun hainbat espezie ez, baina klaro, hildako egur hori atera bezala, eta gertuko dira, orain ugarixeago ikusten ditugun espezie hori, eta beraien habitat naturala sortu duguna, baizik, gertaera batek, arrisku natural batek, edo ondamendi natural batek ekarri digun egoera berri bat. Aitziber, entzuleak kokatze aldera edo entzuleak kokatzen laguntze aldera, korredor ekologiko eta zari garenean, nolabait, gizakiak bakandu duen hori lotzeaz ari gara, askotan bilaketa bat egin ezkero, nabigatzailean, eta topatzen dugu lehenengo gauza autobia edo tren eraikuntza, horrelakoak bi aldetara animaliek eta bestelako elementu biziek lotzeko sorkuntzetaz ari gara. Akaso ez da hori bakarrik, baina akaso ez dagunenak bai dira hauek 15 autobidean ikus ditzakegu horietako batzuk? Bai. Kontzeptuak berak jatorrian hori du bere esanaia. Hasiera batean korredoriek sortu ziren, nolabait populazioetan etenak eragite zituzten elementuak gainditu ahal izateko. Horren adibide argia ez jarri duzu errepide bat. Errepide bati espadi badiogu eta gaina abiadura askarreko handiko errepidea baldin bada, horrek eragiten ditu sekulako heriotzak hainbat espezie ez direlako moldatzen artifizio horretara, esango genuke eraikuntza artifizial horretara, eta berez jatorrian lehenengo korredorea izan errepide azpiko tunelak edo gainetik eraikitze ziren zubiak propio faunarentzat, olako bat beste baditugu gaina Nafarroan eta eraik izan dira horko autobietan. Hori du kontzeptua, korredorea hortzita datorkio, baina gaur-gaurkoz guri lurraldearen plangintzari begira esan nahi hori guri biodanan ez naiz Euskal Herria zari, hori Europati datorren eskaera bat ere bada, hau da, kontinente gure ez da guztia gudanak, estatu guztia ditu eraman da muturreraino biodibertsitate kontzeptuan, orduan, eremua bera planifikatzeko elementu bati izen hori jartzera eraman gaitu. Haindalako, handiak izakiak eraginduen eragina bere ingurumen osoan, aspalditik iaia ekazia planeta osoan, zabalduta gaude, sekulako eraginak mundu osora zabaldu ditugu, orduan, kontzeptua bere zena, populazio bati bere iraupenerako erreztasunak emate aldera egitura bati eraikitzeari begirakoa, eraman dugu lurraldearen planifikaziora. Lurraldearen planifikazio ipatzen duzun honetan, hori da, akaso korredor ekologiko evidentenak horrela ikusten ditugu, ez azpiegitura handiak saiesteko, eta baina ez dakit, gure lurra, gure landaeren mua, gure herrien arteko mugak ere nola definitzen ditugun, askotan, ez dakit, esidurak ikusten ditugunan eta ez dakit, vegetazioz sortutako esidura bat beti izango da korredore ekologikoago, metalikoa den esi bat, baino horre ere ari gara korredore ekologikoetaz? Horre ari gara oztopoak entzeaz. Korredore ekologiko bat konsideratuko genukeia espezie bati eragozten bat eragiten dion oztopo horretaz ariko bagina. Hau da, gauza bada, jabego pribatuak, nolabait mugatzen dituzten jartzen ditugun elementu horiei begira, eta noski oztopoak eragiten dituzte, baina, esan genezake, espezie gehiena bintza bilatzen dituzte moduak, basa bizitza bilatzen ditu gehienetan moduak, horiek erabatea espada bestea gainditzeko. Gu korredor ekologikoa zari garenean, jari gara ikusten dugulako espezie bat, bere populazioa kaltetzen duen zailtasun badaukala, hori da, errepide handioekin gastatu izan du zaiguna inoiz, eta gaur-gaurko gu korredor ekologikoak eskatzen ditugunean hemen, esate baterako EAE mailan, legedia mailakoa dela, ari gara eskatzen, herrietan planifikatzea natur kontserbaziorako eta batez ere balia handiko elementuak dauden ingurune naturaletarako babes figura. Ze babestuko duzu ez zuen hirigintza plan orokorrean, balioko diguna beste inguruko herri eta inguruneetan basabizitza hori, basabizitza kontserbatzeko, beste eskala batez ari gara ez da elementu txiki bat, paisaian daukaguna, baizik da
nolabaiteko azalera bat, bermatuko duena ahalik eta basoari lotutako basabizitzan parte diren espezie guztiak eukitzea bideragarriak diren populazioak, ez? Eskala horretaz ari gara. Aitziber, ez dakit instituzionalki begiratuta ere, zenbat ari garen sustatzen korredor ekologikoak kontzientzia ekologikotik, eta zenbat nolabait basurde edo orkatz batek errepide edo trenbide bat oztopa ez ezan hortatik. Akaso bi bideak ere balekoak zaizkigu, baina galdera egin behar ditut. Biak dira oso balidoak. Lehen ez errepidetako kontu horrek gidariak nolabait interesatzen dituz, egia da, zate baterako Nafarroan basurdek urtero segulako istripu pilara egiten dituzte, orduan hor badao, ez kontzientzia ekologikoaren gatik, dagoena da, gizakiaren interesen gatik, arriskuen gatik, behar bat, eta horregatik sortzen dira, eta konuke kontzientzia ekologikoa oso txikia dela oraindik ere, eta zarrezanik ez hori eramaten dugunean lurraldean planifikazioan dabiltzanen gana, lege badugu, naturaren lege berriak figura hori sortzen du, eta eskatu egiten du, gaina, behar bat sortzen du horretarako, baina oso Zura 2000 zarean zenbat ere muzazten dira, EAE, edo Nafarroan, edo Euskadin, edoan, hori da buruan dagoena, planifikatzaile daukatena, baina guk esaten duguna da, hainbat lurraldetan, Gipuzkoan adibidez, babestu diren ere muiek ez dira nahikoak, mantxa txiki batzuk dira, paisaian. Ez daukate nahikoa azalera, basabizitzaren iraunkortasuna bermatzeko. Hori daukagun arazoa. Gero baditugu, babestu gabeko beste ere txiki batzuk ere, balio handiko natur eremuak dira, baina mantxak dira. Oiek, naturaren lege berria ipatu duzu, eta hor bada beste kontzeptu bat, gure azpiegituren sorkuntza horretan, ingurumen impactuaren azterketak deritzaien hau, ez? EIA edo gazteleraz erabiltzen direnak. Nolabait, honen inguruan ere, esan dezakegu legea saiestu dela, azpiegituratzuk sortu direla, horrelako azterketa kontra izan da ere, eta askotan naturguneak saiestearekin ere salbatu direla. Ez dakit naturaren lege berri honek oztopo gehiago jartzen ote dituen, edo jarraituko dugun nolabaite ingurumen inpaktu hori pixka bat begi biztatik kanpo duten azpiegiturak ikusten. Bi gauz esan dituzu, eta biak horrela da. Bat da, energia berriztagarrien lurralde plan sektorial berri honek saiestu ditu babestutako eremuak. Hori horrela da. Baina, klaro, saiestutako eremuen mugetatik kanpoa zauden hainbat proposamen, guk korredor ekologikotzat ditugun eremuetan kokatu ditu. Hori kontuan hartu da, handi batean bai, baina ez korredor ekologikoen figuragatik, ze hori nahiz eta naturaren legean planteatzen den eraiki beharreko figura bezala lege hori ez dago normatibetara eraman da. Eta ez dago hirigintza plan orokorretan jasota. Orduan, ez dauka figura horrek, ez dauka oinarri legalik. Orduan, ez da oztopo. Da, gure buruan dagoen, nolabaiteko arrazoi bide edo justifikazio bat ezateko zelako impactua luketen horrelako azpiegitura erraldoiek olako eremuetan, ez? Lehen badaude nahiko isolatuta, horiek utziko lituzketetea petirako isolatuta. Aukerari gabe, orduan, lege berri hone, batez ere, landa eremuan alako azpiegiturak aurre ikusten dituenak, babestutako eta izendatutako eremuak saiestu ditu, baina guk esaten duguna hori ez da nahikoa. Korredore horiek ezinbestekoak dituzte babestutako eremu horiek, biodibertsitatea galduko espadute, edo betirako endakatuko espaditugu. Orduan, hor denbora behar du legeak, eta espero dezagun, natura lege berri hori, garatzea, garapen horretan araubideak sortzea, eta araubide horiek, tokiko, hau da, udalen hirigintza plan orokorretaraino garatzea, baina ez dago figura hori betetzeko inolako eskakizunik, ez epeetan, ez moduetan. Ze horre nola izendatu eremu horiek ere, ez dago hainbat aukera daude horretarako. Izan daitezke, eremu berdeak, figurak, hortzarakoia lurzoruaren legea hartu behar dauzitan, eta hortik ereiki, ez, babes figura hori, orduan, hori guztia garatzeko dago. Baina, klaro, norbaitek hasi behar du. Hor dagoena da, sekulako lege amaraun bat,
eta askotan esaten dena, ez, bata besteari begira, azkenean, ura galdu, ez euro joan, hori da gertatzen ari zaiguna, batek lege bat ezartzen du eskala batean, administrazio batek. Besteak hori garatzeko beharra dauka, baina hori ez du interpretatzen, oraindik ez daukalako garapen hori eginda. Eta gero gu, goaz, udalerrietara, tokiko lurraldetara, eskatzera, hirigintza plan orokorreta jasotzeko, beraien lurzoruetan eragina daukaten eremu horiek. Eta haiek esaten ditu, bai, baina korredorea bada ez da nire herrikoa bakarrik izango, orduan aldamenekoek zer. Eta hor gabiz, dazu beste begira. Hau da kasua, ez? Gehitu nahiko nuke, eta Itziberreko songila esan du, ez? Legeen amarauna, zeue pentsa, ez? Legeak nola aldatzen diren, ardurak askotan hor gelditzen dira irean, eta esango nuke zentzurretan Alkizako udalak sekulako alegin egin duela. Atera kontuak 375 biztanleko herri badela, eta urtero zer nolako alegin egiten duen tituluan bertan ere badiogu, ez? Agenda 30 begira tokiko ekarpenak, ez? Baina ze alegin egiten den aletxo hori jartzeko, ez? Lehen esiak aipatu dituzu, txarrantxak kendu, metalezko txarrantxak kendu, eta esi bizia jartzeko pausua eman da. Mundu aldatuko dugu? Ez. Hobetuko dugu? Zerbait bai. Korridore ekologikoei mesede egiteko pauso bat behar bada izan daiteke, ez? Baina horra Itziberrek esan duena, azkenean bata besteri begire egon ezkero, ez dugu ezer egingo. Eta Alkizak egin duen moduan, gainerako herriek ere, guztiek euren politiketan aintzat hartu ezkero, behar bada, puntuz puntu, den mapan dauden puntu horiek handitzen joango gara, ez? Edurne, pentsatuko dugu gauza txiki horiek sortzen dutela eragina handia, ez? Tximeleta efektua edo hemen gurean mitxirrika efektua ditu genizaioken horretan, konfiantza osoa jarriko dugu, eta bide batez gonbidatuko ditugu Euskal Herriko udalerrietako izan teknikari edo izan udal gobernuko kideak ere, datorren urriaren 25 eta 26an Alkizan izango den biodibertsitatea eta etorkizuna, erronka partekatuak ekimen hontara Aitziber Sarobe agurtu egingo dugu, zinez interesgarriak izaten ari dira zure hausnarketak, baina uste dut entzuleari ere hau amu bezala kokatu beharko diogula, hori da, hausnarketa sakonean egiteko Alkizar horbildu beharko dutela. Aitziber Sarobe, mila esker gurekin izandako tarteagatik. Bai, eta bukatu nahi nuke nik hau dana adibidatu nahi dudala, Ernio, Gasume, Pagoeta eta Izarraiz babestutako eremuen arteko korredore baten baitan. Jendeak hori ere, irudikatzeko lurraldea. Lurralde irudikatu behar da ontazari garenean. Aitziber Sarobe, mila esker. Zuei, ondo segi. Eguerdiko 12 horbiltzen ari gara, baina oraindik minutu gutxi batzuk hartuko ditugu Iñaki eta Edurnerekin azken hausnarketetan murgiltzeko. Iñaki zerbait aipatu nahi zenuen? Itziberrek aipatu dituen korredore ekologiko horren baitan, iaz diputatu nagusi Anderea Ider Mendoza bisitan izan genuenean Alkizan, bestea azaldu genion Ernio Gazune konservazio bereziko eremua, zer dan eta zer lanetan egera. Eta proposatu genion diputazioa aztertzen dezala Pagoeta eta Ernio Gazune konservazio bereziko eremuak lotzea juridikoki, korridore ekologiko ez genion deitu, baina nolabait dana koordinatzea eta bi horien artean parke handiago bat osatzea. Horronka bota genuen, enbidoa jo genuen, nahi bezala esan, eta pentsatzen eta arnautuko dutela bintzat diputazioa. Hori bintzat estimatuko nuke, gero egin karritasuna eta beste pala ezea. Testu inguru politiko eta lakoak beste kontu batzuk dira, baina bintzat arnautzea estimatuko nuke. Musa jarri duzu adibide eta abantaila bat du Musak enbidoak erantzuna batean jasotzen duela. Enbido edo gehiago edo ez du nahi. Zoritxarrez hemen isiltasunari izan daiteke erantzun. Izan liteke. Edurne, azken gonbidapena luzatuko diegu gure entzulei, argitu behar dugu Alkizako herritarrentzat eta Euskal Herriko beste dozein herritarrentzat bideratutako ekimena dela hau, biodibertsitatea eta etorkizuna erronka partekatuak, aipatu ditugu solaskideak, eta esan da bezala, hor sortuko dira, batetik, 26ean zera lepatuak aztertu eta horren inguruan osnartzeko espazioak. Etziberrak aipatu dituen zer da landaketa, zer da basoa, hori ere bertan
hortan argiago ikusi eta ulertuko dute. Hori da. Eta, esan da bezala, hausnarketa espazio zabal bat sortuko da, inguru ezin ederrago batean, Guilo Falkiza, hori beti esaten dugu. Falkizan ederki, beti ederki. Eta beraz, hemendik, mezuri helaraziko diegu, jendeak izen eman dezala. Ez dela itzakiari jarri zen gainera doan da. Izena ematea oso erraxa da, nahi badute Fagus Alkiza interneten bilatu bezatela, han jardunaldietara jo, bertan izen emateko fitxatxo bat betetzea besterik ez da, doainik da, ez dago zertan aditua izan beharrik. Bertara joan, elkarrekin ideia partekatu, entzun, ikasi, gozatu, eta gainera Fagus esklusioan ikusiko duzu. Aitzakiarik ez, eta arrazoiak 1000. Eta gero ostatua dugu, eta bueno, ez dago ostatu bikaina, behin Alkizara joan ezkero. Eta guk pini ere maite dugu, eta Alkizako ostatuan ikaragarri ondo jango duzu entzule, hori ere esan beharra dizuegu. Entzule, Olaien Ziartek dio ez guk ibilia diargi, kantonekin agurtuko dugu gorko saioa, Edurne Iñaki mila esker, jarraitu Alkizan gogor lanean, izan Fagus Alkiza proiektuaren bueltan, edota alako herri txiki batek duen energia handi horretan sortzen diren bestelako egitasmo guztietan, eta izango dugu berriro kafe hartzeko aitzakia. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta gu bagoaz entzuleok bihar ez kara ezkoa zinora entzuleok, baina oraindik urrengo 3 minutuak egin behar ditu zuekin. Nik ja kroketa jateko gogoa daukat, Goiuri? Bai, Inigo konturatu naiz, hori presak hemendik ies egiteko, mesedez, baina ez altzaude gustora hemen edo zer. Bai, oso gustora, pixkate estasatu naiz Alberto Gaztesiren iritsirarekin, baina dagoeneko kotxea parkatuta eta gurekin dugu, eseri dadila gurekin eta segituan izango gara arekin. Hortxe daukazu zintzilikarioa. Imano González Gurrutxak ezakit gurekin batekin nahi duen entrevista honetan, oso gustoko dugu Alberto Gaztesiren zinea, eta uste dut Imanol ere zerbait aportatuko duela singular pelikularen visionatu horren astetik. Keep calm and bigarren kafea. Zergatik aukeratzen duzu beti mina? Ziur naiz pertsona asko identifikatuko direla esaldi horrekin. Ez dakit ordea, adimen artifizial edo robot asko identifikatuta sentituko ote diren sentimendu horrekin. Baina egia da, zergatik aukeratzen dugu beti mina? Semea hil eta 12 urtera Dianak eta Martinek beraien etxe zaharrean berriz elkartzea erabaki dute. Diana adimen artifizialean aditua da, eta Martinek lanbidea utzi zuen zibilizaziotik erretiratuta bizitzeko. Eta bien artean begiradak, hitz trukaketak, isiuneak eta doluaren xira luze beltza. Ordu gutxi falta dira Alberto Gaztesik bere bigarren film luzea estreinatzeko, Singular, Sitxeseko zine jaialdian bir sortuko baita pelikula bihar. 2 pase izango ditu. Larun batean, 8 lorden gutxietan, eta igandean ordu 2:30. Bietarako sarrerak agortu diraia da. Eta gurean dugu zuzendaria beraz, egunon, Alberto? Egunon. Zergatik aukeratzen dugu beti mina? Ez dakit. Nik uste inoiz ez dugula jakingo. Eta agian, ez dakit, etorkizunean agian gu ja hemen ez gaudenean makina perfektu hauek uste ez dutela ez da erantzunik izango.
Horretarako egiten dituzu pelikulak erantzunak topatzeko? Nik uste erantzuna topatzea hori oso optimista dela. Horretako ez ditugu egiten, nik uste egiten ditugula gauza galdetzeko. Eta erantzun, horren parte bat aurkitzeko, behintzat. Aipatu dut, singular izana du pelikulak eta aipatu ditut bi pertsonaiak, baina ez dut aipatu zeinek gorpuzten duten historia hau, eta baditugu hor Patricia López Arnaiz batetik eta Javier Rey bestetik. Nolako izan zen casting prozesua? Ze lana duten pelikula eta dialogoa eta aipatzen dituen begirada horiek sostengatzeko. Bai, nik uste aktorentzat gidoi hau hori, estenan jartzea ez dela lan erresa izan, netzako ez da, eta hori da, pelikulak egitearen gauza politiena netzako, ez aktorekin lan egitea. Orduan, bai, ez da casting erresa izan, justo pertsona hoien aktore eta aktoresa nire buruan zeuden ja hasieratik. Orduan izan zen, gauza erresa izan zen Patriziari gidoia bidaltzea, sei joan maite mindu zen proiektuaz, eta Patrizia ja barron izan da, urrengoa Javi izan zen, nik uste oin dela urte batzuk farina ikusi intula, hasi ginean ez kastin hau konformatzen, eta behar deitu, eta baita justo Javik gogoaz zeuzkan zientzia fikziozko pelikula batitiko, oseak, etzan zaila izan. Gero, casting prozesua oso zaila eta luze izan zen, beste hirugarren pertsonaia aurkitzeko, bakizue, ikusi zue pelikula. Baina ez dugu spoilerrik egin nahi. 18 urteko ume bat agertzen dela, hortik, ume mutil misteriotxo bat agertzen dela, eta hori bai izan zen casting oso irekia, Madrileko casting agentzia batek egin zuen, Boda Roses, Maria de la Torre eta Jimena Burgueño, oso artistak dian bi casting zuzendariak egin zuten, eta izan zen castinga, hori ez, antzerki eskola eta jun, estatu guztitik aitu zian, ez behiratzen, eta nik uste ia 1000 ume grabatu ziala, ez bakarrik aurkeztu, gero, baina hortik filtro pilo bat izan da, eta oso zailtasuna hondiz, talentua ikaragarria ikusten da generazio berri hontan, iritsi ginen Miguel Iriarte kriston aktore aurkitu dugun honta. Izugarria 1000 aktore, belaunaldi berriak aipatu duzu indartxu datozela, eta berak, gerez banago, bere debut zinematografikoa da, ez da? Nik uste ez dala debuta, bai dala bere lehenengo pertsonai garrantzitsua, pixo handia duke, pelikula hontan, baina nik uste castinga egiten eginenan beste pelikulatxo bat intzula papertxo bat. Ez da debuta, baina kasi bai. Ipatu duzu, casting prozesu luzea, eta galdetu nahi dizut, ea hori izan den pelikula hau egitearen zaiena, edo alderdi edo oztopo gehiago izan dituzun. Zaiagoak direnak zuretzako. Oztopoak beti, baina... Oztopoak beti, eta hori da politia, eta pelikula hola bukatzen dela, oztopoa ezin dela bizitza izan, ez da amorea izan, baina zengo dugu. Ez dauketola oztopoen ranking bat, ez? Baina, gauza pilo bat izan dira zaiak, ez da bat ez da erresa izan. Igual erresana rodaje izan da. Ze rodajea iristen geha ez dautzen gehan talde bat, ez talde teknikoa, artistikoa ja ensaiautu duguna, eta nire ustez gaina rodajean konfiantza handia izan behar da. Gure buruan, eta baita taldean, konfiantza hori lortzen badezu, dantza bat bezala bihurtzen da, eta joku bat bezala bihurtzen da, eta nire ustez erresateatzen da, hola izan beharko zen, baina beste guzti oso zaila izan da, eta igual zailena, suposatzen topiko badala, baina finantziazio izan da, ideia hau euki, hau
guain dala, nik uste 12 urte o igual gehiago, nik burun nitun bi laburmetraien bueno, nahasketa edo posizioa hola, nolabait esan nitun zientzia fikziozko bidei zen nahi beti gustatu izan zaite roboten historiak eta beti hasi intzanetik nire bertxe batin eta hoi izan guain dela 12 urte izan ditun bi korto hauek eta gero hortik atea zan luzeerako idoia tratamendua. Osa, 12 urte pasa dira. Imaginatu nola dan, ez? Eta gaina genero hau... 12 urte aipatu duzu, 12 urte hauetan adimen artifizialaren kontzeptua izugarri aldatu da. Claro. Nola eragin du horrek zur pelikulan, edo gidoian, edo muntaian, edo dena dalakoa, ze gauza bat da, duela 12 urteko ideia bat izatea azia, baino prozesu honetan gauzak asko aldatu. Kaso duela 12 urte oso futurista izan zitekeen ideia eta realitateak pixka bat hurbildu gaitu gidoira? Bai, de repente hurbildu geha pilo bat, ez? Zelenon gotzen naiz, hasi ginenen nola jendeak initzeiten eta ideia aurkezten eta kontatzen, zer da la singularidad, esa singularidadea, ez dakit, euskara ez dakit, itza daun edo ez, baina gauza oso urrutikoa ematen zuen ez, eta goatzen naiz nire emaztekin gaina ekoizlea danakin Alejandrakin izaiten, eta esplikatzen nion, iritsiko da momentu bat, noiz zuk hitz egingo dezun, txateatuko dezun makina batekin, eta horrek aseguratuko dizu konstiente dela, pentsatzen duela, sentitzen duela, eta ez dugu jakingo zer pentsatu, egia esaten du, ez, eta inoiz dugu jakingo. Eta hori zan, espekulazio oso urruna, eta derrepente hori, 12 urte honetan, chat GPT ez, LLM modelo hobekatea zian, ez chatboxak, eta gaina hazi india, hobetu india, eta oso gertu daude hori, bueno, nik uste jo ja gertatzen dala, jendeak hitzeiten dula chat GPT-ekin, eta honek, bueno, chat GPT-ek ez du esaten sentitzen dula, oso politikoki oso korrektu da, baina, bueno, posiblea pasatzen da. Aipatu dituzuen hainbat adarretatik aurkeztu nahiko nuke mailan gurekin ditugun beste bi pertsonak. Aipatu dituzu bi film labur, Imanol González Gurrutxaga asteartean doa Nueva Yorkera bere laugarren film laburraren rodaje amaitzera. Beraz, hor ere gurekin maira ekarri nahi izan dugu, berak ere singular ikusi duelako, eta Oiana Maritoneraken be aktorea da, eta Lakitu zen la tormenta, hainbeste maite dugun pelikula horretan ere agertzen zara. Eta Alejandran. Geltasunak eitzen. Eta Alejandra Kortuan ere, oi? Eta Alejandra Kortuan. Eta justo. Supuesto. Bueno, Kortu egizari zinetelako. Bai. Bietako norbaitek galdera ematekin nahi duzue? Ez, ondo izate. Egia, hori, aipatzen duzun hori, azkeneko urtetan ikusi ala iaren erabilera pelikula ezberdinetan, baina modu oso ezberdin baten, eta adibidez, Her pelikulan ikusi genuen nola protagonista maite mintzen dan benetako ez dan, edo robota dan pertsonaia batekin, pelikula honetan ez duzu maitasuna, modu baten bai aipatzen duzu, baina ez da eje zentrala. Baina egia da nola, gaur, justu Goiurekin komentatzen genula, dala gai bat oso gaur egun ondo sartu dana, eta 12 urte pasada eta gero, igual ondo eta guztitorri zaizula, gaur egun iak daukan normaltasun hau, ze igual guztien digu baita jokatzen, dramatik jokatzea, ze igual guen dela 5 urte, ia aipatu, eta esatezen, zientzia fikziozko pelikula hori inorrek ez du ikusiko. Gaur egun igual, ja dramatik errezago eta gertugo dago, eta jendeak empatizatu dezake geixi hortik. Bai, arrazti da, zu. Gaina beti saldu dugu ideia hau, esan ez, agente finanziadore hauei, ez da la zientzia fikziozko gauza bat, baizik eta drama edo thriller gauzak ditu. Eia thriller psikologikoaren mugan. Baina, drama askokin, ez? Eta, hori kostada pilo bat hori ulertzea, beraiek ulertzea, eta, gutxinaka diru agertzea, eta pelikula posilitia. Eta guain, bai, errealitatea
hurbildu zaigu, eta bueno, espero dut, claro, normalizatu da pilo bat, ez, iaren gauza, edo AA, ez, adimin artifizialaren gauza, AA esan berdan, eta espero dut horrik, bai, jendea gehiago eramatea, eta errexago eramatea zinematera. Ze, ematen du hor daula, ez, adintarte bat ja jendea, ez tala jongo, ez, zientzia fikziozko la pelikula original bat ikustea, ez, nire guraso bat, ikustet ez ziala jongo. Baina igual gauza aldatu inda. Eta bai, nik uste aktore hauek baita laguntzen dutela, ez, jendeari hurbiltzea, ze Patriziak beti nolabait dramak edo autorezko zinea eta nik uste lagunduko dut baita. Ez bai, pelikulatik asko gustatu zaidan gauza bat, eta gauza berak gertatu zitzaidan gelditasuna ekaitzean filmarekin, izan dira dialogoak, Alex Merinorekin batera gidoia sinatu duzu, Alberto. Orduan, aitortu zenigun bazuduela sekuentzia batzuk nun improvisazioari espazio bat eman zenioten, sentsazioa singularren da hitzak askoz neurtuago egon direla, baina galdera da gehiago, zenbat buelta eman dituzten dialogo horiek oso garbi ikusi dituzuen, edo egon den azken momentura arte pixkat parlamentoaren dialogoaren berritazketa? Berritazketa izan da, eske, goatzen eiz, giltasunak aitzean berdina kontatzen genula. Ez, berriatzi ditugu bezpera arte, eta eske berdina esan behar. Goatzen nahi raskafrian, daina Patrizeri hau etzai zer gustatzen. Akatu ingo nahu gero. Baina goatzen nahi raskafrian ingen, hau rodaje izan zen Madrien erdia eta hemen Euskadin beste erdia, eta Madrien izan zen raskafria hor herri txiki baten. La Sierra, eta goatzen naiz Patrizeri jutea tekstu batzukin, estena berri batzukin, berri datzeta zeuden estena batzukin, eta izan genunan, ez da bai datxo bat, eta zaila egiten zaila aktorei hau gertatzea, baina eske guk ez dakigu beste modu batean egiten, eta karo, hori, imagina hau, 12 urte pasadia ideiatik, gero, karo, lehenengo gidoia belandu goatea zan, baina, eske ondea pilo bat bertxio, eta bai saiatzen geha, elkarrizketak ondo oso preziso pentsatzen, eta buelta asko ematen digu, zuk... Ez denik justo asko egiten du estanda buruakin, oiana, azken orduan. Zuk egin dezun galdera, pixkatein barnu zen, nik justo gelditasuna ekaitzean pelikulan improvisatuak, edo momentuan oso modu ezberdin baten rodatu ziren sekuentzia horietan egon nintzen, eta niretzat oso berria izan zen, eta erronkatxo bat ere bai, eta galdetu behar nion, ea honetan ere, ni naiz uste dut mai hontan ikusi ez duen bakarra. Hori da. Baina egia esan gure errua, ze helarazi genezaken, genizazuken, baina ezkenekin garbi entrevista hau azteko zegunetan egingo genuen, eta orduan ezkenekin zu hemen zinen edo ez zinen, eta beraz... Zineareto bat egin ikusi. Bai, da ni oso niz pelikulak zineman ikustekoa naiz, Igual, orain, gutxixo joateko aukera izango dut, baina saiatuko naiz, Nik etxean badut home cinema bat, eta onartu behar dut ikusten hasi orduko Patricia López Arnaizen primer plano bat dagoela hor impresionantea, arnasi gabe uzten izun plano bat, eta mobilatera nun argazkiat atera nian da Alberto Ribial linean esan ez. Ari naiz. Eta esantzia utzi mobilatera, baina, bale, ja. Esan barra izun zitxesera joateko ikustera, baina sarrarak agortuta daude, ze sentsazio izan duzu horrekin? Bueno, a ver, zentzu baten normala da, ze Sitxeseko, Sitxes da festival oso popularra, eta han jende guztia mugitzen da, Bartzelonatik, pelikula guzteko oso giro politia dau, guan egon ginen guain dela 6 urte, baina proiektu hau orkestan garapenerako ez. Baina egia da ez diala, sesioak ez diala bukatzen, uste Paul Urquijoren pelikula baita sarrerak seirena bukatu ziala. Bai, ez dakit, emozio pilo bat, ze gaina aretoa ez da txikia, nik uste 1300 eserleku
eserlekuko areto badala, osea, bueno, emozio pilo bat, jende guztia ikustea, beren aurpegi ikustea pelikula ukatzen denan. 1300 da kursaleko... Bai, goiko pixua kenduta geratzen dira 800 edo 900, beraz oso areto ondia ze... Sitges aipatu duzu, Alberto, eta Sitges bada pixka bat oso leku koherentea eta oso leku logikoa pelikula honek bere zikloa nolabait itxi dezan, ze oso hasieratik egon zarete Sitgesekin lotuta. Bai, hori da, hori esaten duna, 2019ko bereiek zuten izenez aldatu da, baina leheno Pitchbox deitzen zen, eta mundu guztiko proiektuak aurkezten zian garapenerako, garapenean zeuden, ofasean zeuden proiektua zian, eta egin bartzan pitch bat, 6 o 7 aukeratzen zituzten, ja hori gutzako triunfo bat izan zen, eta han irazin genuen, eta nik uste hori izan zala beharrezko impulso bat olako pelikula zaila egin alizateko. Osea, horrea bueltatzea, etxea bueltatzea da. Bai. Nik galdetu nahi nizun, prozesu honetan eragina izan duen pelikula zehatz batek. Eta ez dut esan nahi, pentsatzen dut, ez zela ofensiboa hau galdetzea, baina Kronokrimenez pelikulak eragina izan du gidoian uneren batean. Osea, hola zuzenki ez. Osea, pilo bat gustatzen zait pelikula hoi, ez? Kronokrimenez, pilo bat. Eta gaina, nik uste pelikula oso garrantzitsua izan zala, ze baita zientzia fikziozko ez dakit, pelikula autentikoa, herrialde hontan finantziatu gero arrakasta izan zuen, jendeak gogoratzen du, eta hori horregotea guain dela 15 urte ez, porai. 18, begiratu egin dut. 18? Bai. Ostia, 2000... Asai, iduna. 2007, bai. 2007koa da, bai. Bai. Nik uste horrek, pelikula horrek bideiak irekizitula. Eta gaina, bai, finantzezen geuden momentuetan ateatzen zen pelikula goitzeiteko. Baina ez gero... Egiteko momentuan eta jazteko momentuan ez teuntan pentsa. Beste batzuk bat daude, baina ez da lehenengoa izan. Begira, haizu. Ikusten ari nintzela Garbi Manolekin komentatu nuen, itorri zait burura uneren batean pelikula hau, eta ni nola naizen zinema zuzendaria ilusio egiten dit, referentzia batzuk harrapatzen ditu denen. Nik aitortu nion, esan Alberto. Ez igual inkonstenteki egongo diala, eta zuk harrapatzen dituzen, eta nik ez da posible da. Baina ez daude, klaro. Eta gaina ez nahi destripau, zen destripatu nahi pelikula, eta ze puntu dauden eman komunian. Hori da, ez da pelikula bat zein eta zerrazitze egin daiteken spoilerrik egin gabe, ze badaude, giro batzuk gidoian pixuzkoak eta potenteak eta ezin da gehiegi kontatu. Bai da pelikula bat, uste dut ikuslea sentsazio edo ulermen pertzepzio desberdinekin utz dezakeena. 5 ikusle atera eta nik sentitut hau gertatu dela eta nik sentitut hau gertatu dela. Eta nuke esango itxigabeko pelikula bat dela. Pelikulak bukaera badauka eta gauza gertatzen dira. Baina gero interpretazio hori pixka bai izan daiteke lausoagoa, ez? Nolabait igual itxigabeko pelikula izan daiteke. Gure intentzioa ez da oso pelikula ambiguo bat o irekia egitea. Nik uste dut historio zehatza bat badaola, eta hori kontatu izan nahi dugu, baina gustatzen zaigu gauzak pixka bat irekita ustea, ez zaigu zer gustatzen zineak dena oso itxita gehatzen dan, edo puzzle bat bezala funtzionatzen duten pelikula hauek, gustatzen zaigu ikuslek gero hitz egitea eta eztabaidatzea. Baina ze esan behar dizun. Gure intentzioa eta hori izan da zailtasunik handiena, ez? Jendeari esatea urte hauetan, nahi genula thriller bat, generozko pelikula klasiko bat, eta nire bertsioa, nik saiatu kodigo horietan jolastea, ez? Thrillerreko kodigoak ondo erabiltzea, eta pelikula erdian dena, hankazlera jartzea, dena desmontatzea, eta geure zientzia fikzio espekulatibo bertsio bat, edo zientzia fikzio poetiko bertsio oso pertsonala egitea, eta naiz eta hori gertatu ikusle guztiak
barnean uztea. Eta denak pelikula segitza eta gustatzea hori izan da gure intentzia eta zaiena. Uste dute azken adierazpen honeko oso ondo laburbiltzen duela, ikusleak pelikularen aurrean jakin behar duena, hortik aurrera ikusi egin behar, Sitxesen ikusiko duzuenok, egongo da euskaldunik, Sitxesen izango da Sitxestik entzuten gaituenik ere, gaur egun irratia mundu guztitik entzuten baita, baina Sitxesetik bueltan badaukazue dagoeneko estreno data, badakigu noiz ikusi dezakegun, edo oraindik pixka dantzan daukagu, Alberto? Ez daukagu, dantzan daukagu, osea, justo momentuan hau zuzenean egin da. Bai, zuzenean gaude, 12:53 segundu. Osea, momentu honetan ere, jakasi banatzaile enpresa batekin tratua izten, eta kasi seguro posible da aurten estrenatzea, baina ez dindat gehiago esan. Vale, dakizuenean, telefonoz balin bada ere, kontatuko... Oso polit izango da, hori gertatzen bada, oso albiste hona denontzako. Pelikula batek jokatzen du asko distribuzio eta lan on batean. Alberto Gasteizi Singular filmaren zuzendaria, Sitxesen 2 eta estrenatuko den pelikula, dena salduta gozatu asko mesedez estreno hortaz. Zorionak egindako lanagatik eta hartuko ditugu kafe gehiago. Mi esker nahi. Oiana Maritorena genbe datorren aster arte. Datorren aster arte. Imanol astelener arte. Agur. Goiuri zuere astelener arte. Eta zuek entzuleok, plazer baduzu, gu 10:05 astelenean, hemen izango gara zuekin kafe hartzeko prest bien bitartean, asteburu ona pasa. Aio. Keep calm and bigarren kafea.